Vale, con equipo ya ganó. Ponte aquí delante de sí, claro, pero aquí hay hueco. Claro, pero si Barkatu, Barkatu, hau nire egon behar da. Irene. Eta ongi etorri, Bilbo badu, buru handi berri bat, ongi etorri zuretzera Madrilez, onkituta gogoratzen zaitugu guk Bilboko Alde Zaharrean, Zazpikaleetan, txintxik bat zure omenez Madrilez, urte askotan zu gogoratzen jarrai dezagun. Topa! Altuago, Ba. Igoko dugu baflea denoke ondo entzuteko ez. Ondo. Ahotza badakizue, inauteriko ahotza dokadala, markatuko didazue, baina tira. Bueno, Alde Zahar osoan ez dago inor traje bat, txapela bat eta bizar luze bat ikusi, eta zure irudia ez datorkiona burura. Zaharrenek ere miretzita gogoratzen zaituzte, eta enbait momentu hon eman zenizkigun. Mundu hobe bat posible zela ere erakutsi zenigun. Gazteek ere ezagutu ez zaituzten arren, historio asko entzun dituzte Madrilesen inguruan. Madriletik etorri zinela, bizirauteko kartoiak biltzen zenituela, eta Barrankelako tabernetan auzokidei ere poteak ateratzen zenizkiela. Ikusten duzunez, zure memoriak bizirik jarraitzen du gurean, eta Barrankalen, eta Alde Zaharrean, eta Zazpikaleetan, eta nola ez, Bilbon. Horregaitik, txikienek ere, zure berri izan dezaten, nagusiei, nor izan zinen, azaltzea errazteko, Bilboko 10. buru handia aurkezten dugu gaur. Eta gure artean ere baditugu, dena hau posible egin duten, Galder Anton Martínez, eszenografia eta atretxoan eraikitzen eta muntatzen diarduena, Katamalo eszenografiekin, Erraldoi buru handi eta jaien maitale sutsua, eta nola ez, jantziak egiten ere aritu dira Nati Ortiz de Zarate eta Angelike Garzia, Nati aktorea, hortik dabil, ez? Nati eta... hortik daude, aipatuko ditu. Eurak egin dituzte jantziak, Nati aktorea da, Jostuna Parta, eta etorri, Angelika, bai. Eta biak aritu dira lan aparta egiten. Torri, Nati. Bai. Baina, kale hauetan, eta Zazpikaleetan, zuetako askok, Madriles gogoratuko duzue, eta gurekin ere badugu,
Zazpikaleetako aktore handia ere, ondo gogoratzen duela Madrilez. Beraz, hitza emango digu Mikel Martínez aktoreari. Jauzi barik, Eskenatoki degoko naiz, bestela lastima fokoren bat edo falta dela, bestela naiz inor. Eskatu didate Madrilez aurkestea eta horrela oso zahar apur bat sentitu naiz. Uste dut ez dela beharrezkoa, gehienok ezagutu genuen, total 45 urte, baino ez dira pasatu. Anak ere aurkeztu du apurtxo bat, hasiko naiz hasierarekin, labur. Madrilez, kizuen 1983ko abenduaren 30ean hil zela, orain dela 42 urtetako uholdeetan harrapatuta, ez da, taberna batean. Madrilez, Bilboko alde zaharrean, zazpi kalean, bizi zen erromez bagabundo bat zen. Pertsona eta pertsonaia oso ezaguna eta oso maitatua orduko auzo honetan. Turistarik gabeko eta bilbotarrez beteriko auzo honetan. Personaia esan dut, personalki oso jende gutxik ezagutzen zuelako, berak gutxi hitz egiten zuen berari buruz, 10-15 urte lehenago, uholdeak baino lehenago agertu zen hemendik, inork ezekien nondik, bere izena ere ez genekien, bat dirudi batzuk eta gero enteatu gara eta horrela, Iglesias abizena zeukala, badirudi, Gerra Zibilaren ostean Euskal Herrira etorri zela eta hainbat lekutan lanean egon zela, hortik irakurri dut Beasaingo kafean lanean egon zela eta gero hemendik agertu zen. Berak esaten zuen Pablo Iglesiaren loba zela, norbaitek esaten zuen Errepublika garaian parlamentarioa izan zela, egia edo gezurra egia zen, nahiko bere berbaldi zelebreetan, oso parlantxina zen, ezta, kultura erakusten zuela, irakurria zela, kontrolatzen zuela. Kale ibili zen, alderrai, hemendik eta handik, eta kalean lo egiten zuen, batez ere hor atxuriko arkupetan, eta oso, paisajearen parte bat zen, bera txikitsua, arropa askorekin, abrigu handi batekin, bere bizarra txuria eta ile luze zuria, txapela, zen paisajearen parte bat zen, ez bakarrik irudia, baizik eta zelan hitz egiten zuen eta horrela, ez zuen dirurik eskatzen, baina auzokideek, tabernariek, hemengo komerzianteek, batez ere atxuriko komerzianteek, plazako azokako komerzianteek, laguntzen zuten, badago esate baterako behin edo kesatu egin zen bere gurditxoa, bera ibiltzen zen gurdi batekin, eta batez ere kartoia biltzen, saltzen eta horrekin bokadillo bat jaten eta edaten, erosten eta horrela, ez da. Eta behin lapurtu zioten gurditxoa eta, jendeak dirua bildu zuen eta gurdi berri bat oparitu zioten bere izena eta guztiz, El Madrilez. Oso berea zen, oso nortasun berezia, Iruñan badago buru handi bat edo El Vinagres ditzen dena, ez? Hau nahiko vinagre zen, umore honez zegoenean, umore honez eta umore txarrez zegoenean, umore txarrez. Quita daki, chaval, que no me dejas pasar. Egia esan, oso buru handi aproposa, buru handien lana horixe baita, ez da? Vinagres bat, apur bat izatea. Esan bezala, 1983ko uholdetan, taberna batean zegoen uholdeak harrapatu zuen eta hor hil zen. Konparsakide batek atera zuen, aurkitu zuen eta lokatzetik atera zuen bere gorputz txikia negarrez. Nik ere, salduko dizueten nire
gauza bat edo uler dezazuen apur bat zer zen. Nik ere, ni gaurrun nengoen, kanpoan nengoen, eta 2 egun beranduago irakurri nituen berri guzti horiek, dena zen desastre bat, Bilbao, en fin, oso txarto eta horrela, baina irakurri nuenean Madriles hil zenean eta horrela, negarrez hasi nintzen. Nahi gabe edo malkoak ateratzen zitzaizkidan. Eta uste dut neurri batean zela ez bakarrik Madriles maitatzeagatik, baizik eta Madriles neurri batean niretzat eta askorentzat Bilbo zen. Eta, konparsakide horren malkoak, nireak eta jende askorenak, ezta? Hil zenean, orain dela 42 urte omenaldi bat egitearena pentsatu zen, baina oso momentu desastrosoa zen, ezen gauza handirik egin, eta gaur omenaldi polita hau egiten zen. Lehen esan dudan moduan, bera nahiko vinagreaz zen, ahaztu egin zait baita ere oso umore honekoa eta berritsua, eta viva la libertad, joder, eta horrelako gauzak esaten zituela, eta oso aproposa da buru handi bat izatea. Orain konparsek erabaki dute gogoratu eta gogoaraztea hurrengo urteetan. Oso aproposa da buru handi bat izatea eta hemendik aurrera erraldoiei bidea egingo die. Quita aquí, chaval, joder, que estás molestando. Viva la República, viva la libertad. Orduan, besterik ez hau zen gutxi gora bera, oso ondo goratuko duzue, Madriles. Madriles, nosotros. Eskerrik asko, Mikel. Aipatu ditut Nati, Angelika eta Galder Madriles sortzen aritu direnak, baina ez enuke nahi ahaztu Josu, Izaskun eta Libere. Lanean ere aritu dira. Eta aste honetan zehar ere sosketa bat izan da, ez dakit boletoak erosi dituzuen ala ez, batera zuen boletoak, ze sosketa oraintxe bertan egingo dugu, eta Madrilesek aterako ditu 4 zenbaki. Egun hauetan egon da aukera boletoak erosteko, gaur ere badakit konpartsakide bat baino gehiago aritu dela saltzen,